hemen dauku. Oso moduen. Ez du esan, ensalada zerrena da, baina hemen, galanta, abakandua. Bai. Momentuan osagaiak izango ditu, Vale, segituan. bai. Letxo desberdinak, abakandoa, tomatia arraz, hau bambukimuak, piper berdia, piper gorria, tipula, eta baratxoia txikituta. Listo, osagaiak izan da, dana zure esku. Oso ondo. Bale, ba. Bien. Eta lemaile nazi beharko du, bezala abakandua igual behar bada saltekan iriziko zaiguta. Oh, estu bien. Bueno, hasiko gara orduen Meti. Bai, Hartu, bai, bilingu. bai. Gero, plantxati pasatako. Bale, lemaile nintzazu sufritu gabe. Ez da sufriko gape. Ez da sufriko gape. Paparren sartuko te. Eta, listo. Ya está, listo. Pape sufridu barik. Bueno, nola ez du nitzeiten. Listo. Ok, krakolo egin, mademozu, hola. Berke. Perfecto. Vale, hemen igual guaixekin nola eraki. Bai. Aha, Txiko zuzen. Ai. listo. Erdi bat erabiliko dugu, ezta? Bai. Vale, hemen txen jarri mademozu, hauxean. Vale, hau atzea. Bai, hau sukutxo. Bai. Bai, hau beren sukue. Barroa, Bai. Zan duen, odola izeti letxe. bai. Hau, dan aprobetxen gu. Hau atzea. Eta, Torrekin, Eta honekin? kanpo erteko ga, ezta? bai. Bale, gero kanpoan oli joa pixkat, besteik ez dugu bihar, ezta? Bai, ez da ezer. Goazema pixkat, kanpo. Bale, erto. Hori da. Bueno. A ver, txapoia. Bero-berua dakau eta oli joa, Bai, bota iso, txorrostatxo bat. Bai. Gustora gabiltza azten den oli jonekin, Bai. Hori oso gozoa du. Bai, fina. Bai. Hortetan da gure Jose Luis. Bai. Pixkat bat. Eta jarriko da. Tope. Dana barroa. Hombre, nervios Hola, eta bai. nik bizi manteni duten dabe. Bai, Eta gula hor, probaten. hori da. Ole xeneuki eta listo. Kostra iteko ere bai, ezta? Hoxe, batzuen jiza. Guk gure jatetxien egin du desbardin, Bai. sekau parrilan, hau berantza zile garri, danak hausin litzake barru berantza. Aha. Orduen guk egitu honek, alderantziz. Goruz begira, bai. Goruz begire. Bai. Eta, bueno, Hankaz hemen gora. Hankaz gora. Hankaz gora. Baina, hemen, plantxadan ez, holan txekin gu. hori da. Zelo ditela ondo. Bale, pixkatalo xentzi, eta listo. Bai. Bazai. Bitartian esan zazu zure etxian, ze karta zabala daukazun. Ze aukera daun zure etxian kartan, Bai. Oza, bai, menu aldetikan, gero kartan jateko, eta... Bai, oine dauku, menuan berrogei plato lehengo, berrogei bigarren. Hau zen du, zultatuta mentxe Bai, jarri igual bat, bai. hobeto. Hoxe. Claro, bai. Hor dago, Tira bezai. Eta. Listo, hortxe. Hola, txik. Bale, ba. Hoxo, menuen dauku, berrogei plato lehengo, berrogei bigarren itxi gora bera. Oza, berrogei, zarrera bezala aukeratzeko, Bai, eta beste berrogei bigarren. Eta gero karta be oso zabala da. Ize platuek, aparteko honek esan duzenak gero esotikatu bai, karta bat ere aparte dugu, esotikakin. Eta, bueno, horrek gauzak. Osea, esango dute, aukerak dauz danak. bai. Saltzako gauzak, parrillako gauzak, Bai. gaukela, garrainek, danak. Puntu ze hortikan irezi gabe, Bai, bai. Bai, hemen zaila da. Parrillan bilekin ututa da mutila, zaila hemen plantxa txiki honekin, eta bogabantein handilekin. Hau Hoxe. zer pixotakoa. Bakasi kilo biukin jauz. Kilo eta beratzen bai. Bai, Arra, Kilo eta bai. beratzen bai. Eta barra zurdine, bertakue, Bai. da, zan gauza, bueno. Garazten azia Espeziala. berreko
Bai, bueno, honi bueltetxo mongotzeu. Kontuz. Zena, Egarreta zeiau da. bai. Oan gontan ensalada dotokia jamar denik, Bai, Bai. gaur bai. Bai. Oantxen egitatu dugu parrilla dakazuela, hau parrillan egiten dezuela, baina zuk kasu honetan, zuk argindarra junezke zure etxian, dana funtzionatzen du. Bai, gehiena Zukaldi bai. emile ben, bai. Zukaldi, bai. Hori gaur egun ez da oso arraza, Bai, dana Hori gaur dugu. egun ez argila junezkeo, Bai, apurua. bai, gurenez. Guk Zuenian dana ez, dugu ezta? iketza eta egurre. Bai, Dana. bai. Bai, sukaldi dana egurraz, lehenako sukalde zer bat. Hori da. Eta besti dana iketza orduen. Orduan ez da Arazori ez problemik, dugu. ez. Bueno, gero arazoa igual ondila da kobratzeko orduan, claro. Gero tarjetakin patu hori nahi bai. bagin bada, orduan ez. Hortxe Zuek bai jala zu, zai, eta gero arazo etorriko da, hori kobratzeko orduan. Hurrengo etorri dira. Makinak ez duela funtzionatzen. Hori pasetan da, Hori da. Bai, inoz pasetan da, teknologiako jo dugu, Hori da. Baina, bueno, Bai. baztan eskuan diru ere mandan izto. Hoxe, honena. Bai. Gaur egun, soilikan hori, Osa, ez que gazi duzati ez da normalez baina zaila, bilatzen hau, osa, Bai. zeu eta beste bat on beste. Basan okurrentzi bat apurrat etorri sana, eta Bai. bueno, aukera bat barrez, okazio bat, Bai. oso lana ekologiko Bai. plantea hau, eta artizautza moduko zer baten. Basuek daukuz eta egurrek eta atxetik Antxika. dabilguz asko. Orduen, bueno. Bai. Hortik Zarreran, planteute. zarreran azkazun zea, terraza dakazun montatu tantxen, Bai. terraza harba bat, eta egurrezko zila eta maila eta dana, Bai. Kalantak, Bai, kanporako, bai. Egurra zein je, bai, sortu datu da hor betiko doia. Baina hori egur berezi izango da, ez da? Bai, trenbideko trabiesa die. Ah, Jesus! Bai, horrek. Garai batean trenbidean egondakoak? Bai, ze horre bauko ja, egun bat urte egingo ditu ja, zerien deusenak. Horrek ja ez die sustelduko, ez, Oye, imagina sufritu da beta, ja. Bueno, Beste pixkat, gaine terraza batien ateko, aukera ona. Hoxe. Ondo. Hau listo. Bueno, manik uste dut ja, listo Bai. deula. Bale, ba. Eh? Jarra mitxa. Eta golantxi. Hori hor txutziko dugu, zerbaitekin ateatzen nahi. Hor soltatu duna hor txutziko dugu. Bai, igual, bueno, batulek izo, ahora, bai, bueno, bertan itxileko bezala, Igual, pitu bat, hor. Bai, oso. Bai. Oso. Listo, bagoaz barra, mendik antorri Bai. zaita. Bale, ba. Bale, ba. Mentxe. Bueno. Listo. Bale, ba. Bai. Utzi. Hoi jarriko hori jo pizkat, berak lehen bota dauen Eta- suku hortan. Bai. Eh? Eta, jarxu, ostia, bizen bitartien hasiko gara ensalade preparetan. Bale. Eh? Nahi zu bitartien txikitzia, tipula, biperberdia, oso Bale, bai, emetisik hasiko gara, bai, honeke se, Bai. txiki, Honetik hasiko naz. Txono, kutxito pan. Honekin zea ospin olio bat egingo dugu, ezta? Bai. Barazki hauekin. Segunetan itxitzen zu aztian, Ez du sartzen egun baten bet. ez altzu bat itxitzen. Ez. Urtien egun bi. Nate bitategun eta urte barri. Sarratzen duz, bai. Abenduak 24 eta hilen bata, urtarrilen bata. Bai, hoxe. Bueno, 24 gabaz eta gero 25. Gabaz, eguardian ere lan egiten duzue. Osa, hogeita lan, zuk... Ez, 24 oza, bezperaz, nate bitategune bezperaz, sarratu egin dugu bai, eta hoxe, horrek egun bizok. Urte barri begamun sarbe sarratu egin dut, eta hoxe. Bai, ekipoia errelebo eta egin dukuz, de, hoxe. Eta guztu hola xen. Bai. Oso. Ba, hasiko gara, letxua jarrekuz. Eskatu lan. Zaka nahiz da zabalikan egon, zu oporretara jutentzea, ezta? Bai, Bai, eskapadatxo bat bai, no pein. ondo. Ez asko, Gure beste behin bez, baina, bueno. Pero baina batzutan hola ohituta hona bi egunekin ematen lau pasadiala, ezta? Gutxikin ohitzen danak hori izaten du.
Paganto ensalada, Bueno, Politxo batu, ezta? hori. Hau listo, tipula listo. Bai. Eta, Oan piper berdia. endako ontzi bat. Berdia. Hori, eta piper berdia ere bai, pixka zatituko dut. Kapusketa horrela nahiko, ez da? Bai, erdika Bai, batekin bai, nahiko. zatitxo batekin bai, hoxe. Bai, Nahiko xena da bai. hori, bai. Eta kasun lantaldia etxian, zer da, ja urte asko da mazkinak. Bai, Batzuk bai, batzuk bai. bai, batzuk hasi ziren ezkero. Eta beste batzuk, ba, bueno, ba, beti como, Bai, osea, ba, aldatzen, batzuk horrela, denbora bai. gitxio, baina bai, urte batzuk bai, Bai. Zeona, zeona. Bai. Etxekoa zeu aitak eta amak eta hola laguntzen dizue eta... Ez, Bueno, ja jubileute dukoaz, bai, ondino Jubileuta. bai, Pixka bai, laguntzen Pixkat da bai. bai. Lehen bai, lehen asko. lehen asko, bai. Lehen asko, eta oin ba, bueno, oin pixka jubileute dukoaz, baina alanda guzti be, ba, bakixu. Bai, nik nintzen egunean, aita uzet oluekin zabilela, ezta? Bai, oluek, gardizek, gaztuek, Oiek denak atenditu inbar. claro, Claro. Ixereko. Oixe. Muy bien. Ba, gorantziak emendikan eman aita maita. Epa, kuadrilla. Ikusten ongo dia, eta bueno, gorantziak. Bai. Bueno. Ba usteot, honeaz, horrek gaitxe zuzenien, nahiko Bai. dukule. Botakotzena hori jo minearrik eta, Mm, hau presentoko ja, bertan olantxik, bai. oso osorik, jarriko. Lasen. Hor. Garrantzia. Eta beren agine be, metxe aldemenik jarriko zau, ezta? Bai, golpe bat eman dago, ez? Bai, Mandizu apurtuko, golpe bai, bat, hobeto bai. bai. Hoxen. Bai, bado ja. Eman beldurri gabe. Oi. Oraino salto egin. Ez ondo. Holaxe. Bai. Eta, Eta hemen, listo? Bai. Hirurak tipula, piper gorri eta piper berdia. Bai. Hori. horixe pizkat. Modena ospina probat, bai. Yep. Bai. Eta gatzabe. Pizkatxo bat, hola. Txioken diguzu bazpanen bine hartu gabe. Hori ziten, zor pixka ligatu bezala. Bai, beren lehen parte duen zera. Bai, Nola da? nola. Horixe pizkataz. Bai, Bai. Geratzen da, gelatina bat moduen. bai geratzen da. osatzen danean hori zen. Horixe. Bai, Eta hau, ba, Pixka oso gehiago? gozu da. bai. Pizkatxo. Torri be, Gatza nola ez? gazparik, Zaiarra, Hau jarriko zau, hor inguruen bai. Bai, pentsatzen nondik handaztatu berreten, hemendikan. Hau, zaugerak, Bai. Hiru zatitan handaztatu berko dut. Eta, Bai, guk. Batera txikila eta genero asko, gaurko honetan. hoxe bat hau. Baina, bueno, batzutan platera handi eta genero gutxi horire tristia gelditzen da, Hoxe. Guk tristez. Guk platera txikila, baina. Bai. Ondo beteta. Hombre! Ondo beteta. Bueno, nik uste dut, honeaz, ja, bambu kimu pare bat jarriko zeuz. Bai. Lan, bueno. Hola xa.
Zo, pixkat emoteko, takitxo. Takitxo, haure bai, mentxen, antena, mentxen, eta listo. Gaurko lehen da biziko platera. Bigarrengoa. Itzela gatu da. Kristona gelitu da. Eta orain dastatu baino lehen azken ukitu ezan, eta berela dastatzeko prest. Abakandoa erditik ebaki eta plantxan egin. Tipula pipergorria eta piper berdea txikitu. Modenako espina, oliba olioa eta gatza gehitu. Letxu desberdinak ipini, gainean abakandoa, ospin olioaz gozatu eta bambu kimuekin apaindu. Alatake. Listo, lortu ez, bazpan horreki. Bueno, hau guztan aldia. Earra. Tomate kraft haure porretu berko dut pixkako nola. Ezateko, ez pentsatzeko abakando bakarri jaten naizela, baizikan ensalada dela. Honei zartuko jo, nahi txuruzketa bat, ez dut batu, baina mandano daika. Eta hemen, hau, derri hor hemen bizatila borratu behar dira. Zerratikan tekstura desberdina dakaelako. Hori da. Bai, buru aldi asko samurro bihun hau, Eta gusto gehiagoaz. Potentia dago, Letxua pixkat entzala dala. Eta ban, aginare bai, ezta? Claro. Pixkat igual, Faiu ebietzeko ez, baina gutxitxu inda, baina bueno. Bai, gutxu inda. Baina zaplantxa horretan normala, baina gogo ematen dit eskuakin hartu eta jateko, baina kurioso. Pixka gutxi ina, baina bueno, zaboria hona dakata, balekoa. Hori, gutxo baina, bai. Hori da. Haintxen galdituko nintzaken, demendikan, ensalada eta hola xen. Baina gaurko lehen da biziko platera bukatu dugu, eta bigarrengo egiteko denbora dakau. Eta bagoaz, zer rote da, zuek gure zaion, da berehala gatoz.